Gaur hemen elkartu gara zaintzaren negozioa salatzeko. Azken 20 urteetan zaintza bihurtu da negozio eta uste dugu eta jakin badakigu erantzuleak egon badaudela. Azken 20 urte hauetan egon dira diru publikoa desbideratzen beraien enpresa pribatuetara. Zenbat diru mugitu da gutxi gora bera edo mugitzen da urtero? 300 milioi euro inguru mugitzen ari da eta pasatzen ari da diru publikotik esku pribatuetara eta enpresa jakin batzuentzat. Eta hori nola egiten ari da? Batez ere etxez-etxeko laguntza zerbitzua pribatizatzen eta batez ere adinekoen egoitzak pribatizatzen. Gaur egun adibidez Nafarroan 72 egoitzetatik 2 bakarrik dira publikoak. EAEn 370 egoitzetatik edo zentruetatik 80% pribatua da. Eta gainera EAEn ere 71 enpresa daude EAJaren kargu ohien enpresen eskuetan. Horrekin zer salatu nahi dugu, badagoela irtenbide bat, badagoela alternatiba eta hori da publifikatzea. Publifikatzea zaintzarekin lotura zuzena dauzkaten zerbitzu guzti horiek eta horrela horrek ondorioak ditu eta horrela konponduko ditugu ondorio horiek. Ze dira ematen den zaintza kalitate bajua eta langileen lanbaldintza ez duinak. Horrekin publifikazioarekin lortuko genuke emakume langile guzti horien lanbaldintzak duintzea, baita ematen den zaintza eta arreta hori ere hobetzea. Ratioak, ordezkapenak eta behar den guzti hori kontuan hartuko luke. Guk zer aldarrikatzen dugu? Alde batetik debekatzea zaintzarekin lotura zuzena dauzkaten zerbitzu guzti horiek privatizazioa. Hastea adinekoen egoitzetatik eta etxez-etxeko laguntzaren zerbitzuarekin. Zer gehiago eskatzen dugu? Eskatzen dugu gaur egun zerbitzu horien kudeaketan dauden enpresen gaineko kontrola eta hor negoziatzen ari diren lan-hitzarmenak aurrera jotzea. Hau da, negoziatzea benetan lan-hitzarmen hori gaur egun daude guztiz blokeatuta eta hori ezin da izan. Eta gainera, zerbitzu horiek publifikatu arte eskatzen duguna da eremu publikoan dauden horiekin ekiparazioa. Ekiparatzea lanbaldintza duinak izateko. Baina berez eskatzen duguna da kudeaketa zuzena jada, etxez-etxeko laguntzan eta adinekoen egoitzetan. Eta gero, ezin dugu ahaztu zaintza lanetan dauden erabat prekarioan etxeko langileak, eta eskatzen duguna da haientzat lan-hitzarmen kolektibo bat sortzea eta egoera irregularrean dauden guzti horientzat ere erregularizazioa. Guk ezin ditugu utzi zaintza esku pribatuetan, eskatzen dugu eskubide guztiontzat eta eskatzen dugu privatizazioarekin bukatzea, baita azpikontratazioarekin ere.